Eta, bueno, besterekin etorri naiz zuen gana. Nano eskuntzaren erronka guriak buruz itzeitera. Horretarako, ziko dira zuen oso labur nanogune zer den azaltzen, eta bertan zer egiten dugun oso oso labur zuen aurkezten. Nanoguneren misioa nanozientziaren eta nanoteknologiaren arloan disiplina anitzeko ikerketa zentro bikaina izatea da. Eta bide batez Euskal Herriaren garapen ekonomikoa bultzatzea. Nanogune eraikuntza UPV eta Ibaetako industrialdearen artean kokatua dagoena 2009an inauguratu zen, baina aurretik sortutako proiektua da nanogunekoa. 2000-aren hamarkadan Eusko Jaurlaritzaren industria saila bultzatuta batez ere bi estrategia arlo nabarmendu ziren beste batzuen artean, eta horiek izan ziren bio arloarekin erlazionatutakoa eta bestean nano munduarekin erlazionatutakoa. Eta horren fruitu da besteak beste nanogune. Horrek ez du esan nahi ordura arte Euskal Herrian etzenik nanozientzia egiten edo etzenik nanoteknologiaren inguruan ikerketa eta aplikazio industrialik egiten. Baina nolabait nanogazke estrategiarekin pixka bat zeuden nukleo edo nanoatomo txiki guzti horiek elkartu nahi izan ziren estrategia bateratu batean. Eta horrela gaur egun nanogunen 75 ikerlariko taldea dago, horrek ez du esan nahi 75 pertsona pasa direla 2009-tik gaur arte, zer nanoguneko pertsona gehiena rotatzen joaten da. Hau da, doktoretza ikasle ugari daude, postdokak ere bai, eta nolabait grup liderak dira bertan mantentzen saiatzen garenak, edo bertan mantendu nahi direnak eta beste guztiak, ba nolabait ezagutza hori mugimenduan egoteko sortu nahi da, eta duan konona nogunetik basatzen dira, ba, doktoretza egitean, edo master ikasle direnean, baita unibertsitateko praktikak egitera batzuetan ere. Eta, bueno, guztira, 21 herrialdeetako jendea dago momentu honetan. Horrek esan nahi du gure hizkuntza ingelesa dela, ofizialki, nahiz eta gero, bueno, talde bakoitzak ba, bere hizkuntza hitz egiteko jarrera edo badaukan, baina ingelesa oso importantea dela baita ere gure mundu honetan nahiz eta Donostiko katuak egon eta zentro txiki bat izan, ba, hizkuntza ingelesa da. Eta hala ere esan nahi dut, 21 herrialdeetako jendea baldin badago ere azken urteetan, gero eta gehiago direla, hemen gure etxetik, nanogunera etorri diren ikasleak, doktoretza ikasleak, master ikasleak, baita kanpoan egon eta posta bezala bueltatu direnak, eta hori da, bat arterako lan hori, ba, ondo egiten ari zaretelako besteak, beste aurretik tokatzen zaizkenak ez. Gure aktivitatea bostere mutan, banatzen dugu. Erdi-erdian ikerketa bikaina egitea hori da nanogunek eskaintzen diona gizarteari bat ezte. Baina ez hori bakarrik. Nanogunen lana baita ere koordinazio eta kooperazioa egitea horregatik eta zentro de investigazio kooperatiba esaten zaion hori. Zergaitik baren esaten dinuena, nanozientziaren inguruan edo arloan lan egiten duen jende guzti hori komunikatu egoteko, jende horren artean sinergia horiek aprobetxatzeko, ez baita zen isolatuak egon ez. Nanogunek zientzia basikoan oinarritzen du bere aktivitatea gehien bat, baina badira gero batek nahia edo ikalau, beste zentro asko guzti hori aplikatzera dedikatzen direnak, ikerketa basikoa baita ere, guzti hori koordinatzea ere badagure lana. Bestetik teknologia transferentzia, bide hori jorratzen ere zaila da, baina bada gure aktivitateetako bat. Maila handiko prestakuntza, baren etxeiten denuena postdoc eta doktoretza ikasleak, master ikasleak batez ere. Eta gero komunikazioa eta divulgazioa, hori da pixka bat nire tokatzen zaidan arloa, eta gu behitzat hezkuntzarekiko bide hori hortikan jorratu izan dugu. Horretarako, zientziaren divulgazioa egiteko, nanogunek ekintza desberdinak antolatzen ditu eta ekintza desberdinetan parte hartzen du. Guztia
Lehen Loreak aipatzen zuen bezala helburu batekin, eta hori da kultura zientifikoa zabaltzea. Kultura zientifikoak egingo baitu gure gizartea erabakiak hartzeko gaitasuna handiagoa izatea. Eta hori, ba, uste dugu zientzialarien erantzukizuna ere badela gizartearekiko horretara beraien denboraren zati bat nintzat dedikatzea. Beraien ikor daude gizartearen mesedetan eta gizarteari esan behar diote zer den egiten duten hori, zergaitik egon behar diren hemen. Horregatik, aurkeztu nahi dizuet, alde batetik, zuei zuzenetako kurtso bat. Batzuek gaian ezagutzen ez duen? Bai. Bai, noski. Ba, bueno, aurten ere antolatu dugun kurtsoa da, oraindik ez dakigu aurrera aterako den edo ez, inskripzioen kopuruaren zain gaude, baina, bueno, animatu nahi zaituztetara ere, zuek izen eman ez baldin badezue, ba, deitu eta apuntatu nahi da zuela esan. Garatu gu ikastaka bat da, hirugarren edizioa izango da urtengoa, egiten bada, eta nanoteknologia ez da hankatu da lotekinio deitzen da, tere esatu esan gire izan zen gainera besteak beste. Nanoteknologia kurtso honetan zer eskini nahi dugu. Ba, pixka bat galdera hauek erantzuteko intentzioarekin egiten da, ez? Zer da nanoteknologia, zertarako balio du, zeintzuk dira bere erronka handiak, zeintzuk dira kezkak, horiek ere badaudelako, nola egiten duten lana ikerlariek, beraien egunerokotasunean, zen uste dugu hori ere badela garrantzitsua, ba, batez ere unibertsitaterako salto horretan dauden ikasle eta sortitzea, zer da ikerketa, eta nola egiten duten lana. Eta baita ere, zein den Euskadiren egoera arlo honetan. Kurtsoa, ikastaro hau, ikastaro teoriko praktikoa da. Horrek esan dut, bueno, 5-6 kurtso egoten dira, eta ondoren, bueno, lan bat egin behar izaten da. Eta urtarrilaren amaieratikan, martxoaren amaierara izaten da. Edo martxoaren hasierara, barkatu. Eta, bueno, punta-puntako ikerlariak ezartzen ditugu, besteak beste, ba, Pedro Miguel Etxenik parte hartzen du kurtsoetan, baita ere CFM, Centro de Física de Materialeseko Ricardo Díaz Muño, bertako zuzendaria, edo nanoguneko ikerbaske ikerlari batzu, ba, Luis Hueso edo Félix Casanova adibidez. Eta, bueno, besterik gabe, ba, apuntatzeko jendea normalean oso oso balorazioenak eman izan ditu, oso pozik ateratzen da, eta guretzat hori horregatik mantendu nahi izaten dugu. Bestetik, beste aktivitate bat gure zentroan egiten duguna, nanogunen bertan egiten duguna izaten da bisita gidatuak zentrora. Eta hori ere, ikastolei eta ziketa zentroei zabari dut. Nanogunaren politika da, gardentasuna izatea gizartearekiko da, edo norketorri nahi baldin badu batea zabalik izango ditu. Baina ia da guretzat, garrantzitsua dela, bigarren hezkuntzako taldeak etortzea. Bigarren hezkuntzako taldeak, batez ere ez gazteagoak zitugulako nahi egia da, oso txikientzat ere ez dela egokia, baina bigarren hezkuntzakoak bertan dagoelako arrobia. Hor dago, futbolean esaten bezala, eta kantera. Eta kantera hori prestatu egin behar dut. Eta orduan, ba, animatzen zaituzten talde horiekin, nirekin harremanetan jarri eta bisita bat egitean saiatzea. Bisita horietan, 2011-tik gaur arte 500 ikasletik gora jaso ditugu. Ia da, ez gara eureka zientziaren museoa, ezin dugu egunero ordu oro taldea jasotzen egon, baina, bueno, de baliabide ikusten diguten enean, talde gehiagera ere egitea saiatzen dira. Eta, bueno, pixka bat bisita ordu terdi bi ordu artean ibiltzen da, bueno, hori moldatu daiteke, bakoitzaren beharren arabera, eta egiten duguna izaten da, alde batetik, nanogun ezkerren azaldu, beste alde batetik, nanozientzia eta nanoteknologiaren inguruko hitzaldi txiki bat eman, eta saiatzen gara hitzaldi horren barruan, ba, bertako ikerlari gazteenekin topaketa bat egitea, ba, pixka bat ikasleek, galderak egin ditzaten, eta beraien kezkak
ondoren gazteriekin edo beste norbaitekin zentroa bisitatu egiten dugu. Zentroa alde batetik, bueno, dela oso hondi batzuk dauzka, eta neurtegiak irlariak beraien ordenagailuekin, baina beste alde batetik bekaldean laborategiak daude, mikroskopio handiekin, eta bueno, nahiko deigarria izaten da, uste esperientzia polita dela, eta animatzen zaituztet ere bertara gerturatzea. Eta azkenik aurkeztuko dizkizuet ekitaldi publikoak. Ekitaldi publikoetan nanogunek parte hartzen du normalean beste eragile batzuekin batera, Donostia International Physics Center, edo ZFM, Nanobask, Euskampus, beste eragile askorekin. Eta aurkeztuko dizuedan lehenengoa topa de IPC, hemen Eureka Museoan egin izan dena, nanogunek bueno, laguntzaile bezala parte hartu izan du. Eta bertan helburua izaten da goi mailako ikerlarien artean eta ikasleen artean eztabaida bat sortzea pipian dauden gai desberdinen inguruan. Nobel saridunak etorri izan dira, Asturias Printza saridunak, eta oso topaketa dinamiko eta gertukoak sortzen dira. Aurten abenduaren 18an egingo da eta Bilbon izango da. Normalean beti Gipuzkoan egin izan dira, baina aurten bueno, Bilbora salto da emango dute topaketek. Eta topadeitz.eu laister, oraindik ez baina laister egongo da informazioa. Bestetik, beste kongresu handi eta hitzaldi txikiak ere antolatu izan ditugu. Nanoguneren jaiotzarekin batera, Atom bai Atom kongresua antolatu zen, bertan pixkatu nanogune eta nanozientziak gizarteratu nahi izan diren modu orokor batean. DIPC-aren 10. urteurrenean Passion for Knowledge antolatu genuen, bueno, DIPC-ek antolatu zuen, eta laguntzaile ibili ginen. Eta gero, aurten adibidez, azkeneko hitzaldiak egin direnak pilpilean dauden gaien ingurukoak izan dira, ba, neutrino hiperluminikoen inguruan adibidez, ba, polemika guztiura sortu zenean, bueno, ba, hitzaldi bat antolatu zen, edo dudara honetan, ba, Higgsko soinaren aurkikuntza dela eta ba, beste hitzaldi bat antolatu zen. Eta azkenean, aurkeztu nahi zuet, Quantum 2013, hau izango da, datorren urteko irailean, irailaren bukaeran, egingo den beste kongresu handi bat. Kongresuen bi atal izango ditu, goizetan kongresu zientifikoa izango da, eta arratsaldean ba, Passion for Knowledge edo Atom bai Atomen moduan, ba, publiko zabalari zuzendutako hitzaldiak eta beste motatako espektakulo batzuk ere ekarriko ditugu. Hor da, bueno, datorren urtean kurtso hasiera bertan harrapatuko zaituzte, baina egon adi, ze polita izango da. Eta azkenik aurkeztu nahi dizuet Lehi Nano ekimena Elbilarren laguntzarekin eta besteak beste DIPC, Nanobask eta Euskampusekin nanogunen antolatuko den jokua. Joku hau Europa mailako ekimen batean oinarritua dago, Pleiad Design ekimena da, eta nanozientziak abia puntutzat hartuta aztertu nahi dira hiritar talde batekin, zeintzuk diren nanozientziak eta nanoteknologia gizartean duen eragina, zeintzuk dira gure kezka, zeintzuk dira zein izan daitekeen gure esku hartzea prozesu guzti horretan. Eta, bueno, pixkat, bertatik ateratzen diren emaitzak gero Europa mailan publikatzen dira, badago zentro desberdinen arteko sare bat, eta, bueno, horrela gobiatu zuten izaitu zuten irakasle bezala edo ikasle agertzen animatzera parte hartzera, arratsalde batean izango da, azaroaren 22an, eta nagunen bertan izango da. Bertan ere, Elbilarreko jendearekin egongo dira parte hartzaileak, eta baita nagoneko ikerlariekin ere bai. Orduan, bueno, ba, animatzen zaituzte, playnano.nanogune.eu egongo da informazioa mendi gutxira hori ere. Eta hala ere bidaliko dizuegu informazioa dagoena. Eta azkenik, bueno, nire kontaktua uztea, ba, edozein informazio jaso nahi baldin badezue, bisitak egin nahi baldin badituzue, edozein ekitalditan parte hartu nahi baldin badezue, eta batez ere, zuen ideiak partekatzeko. Irrikitan hori ideia berriak kaso eta proiektu berriak martxan jartzeko orduan edo zerterako edo besterik gabe zentroa ezagutu nahi bezuelako lagun batean ba, deitu, bidatzi eta
eta ikusiko gara. Besterik ez.